ikasteko, bere hizkuntzan, gaina ostera sustatu nahi zutela asiatikan sentzutzen, bueno, bakutzeko zen, ja politia zen proiektua. Baina, ikusten genuen zaiena inazioela, gara hau, ez? Eta guztia? Eta, esan genuen, bueno, guk nolengo genukea horretu. Nolengo bako webgunde batean, gero nire bat inbatzen, ez? Toki guztan eta kesin dira gute, eta zein sartu ba, webgunde formatan bango genuke, egingo genuke, ba, oso erresa, hori bere ikera zokaten, ba, ingenien proposamen bat, ingenien pantaian, zure hizkuntza, gero tal, tal, eski oso, ikustezio oso simplea da ere, oso barriz ez dapen gauzak egon nahiko erretz bestan igual. Ja, bueno, simple nahi egin nahi egin. Hoi da. Jakietako web horrian, zuzenian, jatekia pantalla nagusira, hemen tamen dazkagun tresnak, momentu enten bakarrik zazpi tresna daude, eta horietako bada, hau zazunina. Zu, hau euskeraz, erderaz, eta beste horri bat berdina, era berdina maketatuta, beste hizkuntza batean. Ventaja da azkenean idatzen egiten dala, beak esaten, eta hamar hizkuntzetan dago. Aukeratzen duzu, zein da gaxoaren hizkuntza. Orduan, hemen markatzen dugu adibidez, beak, esaten dugu zein dan bere konsulta arrazoia, ez? Eta orduan, klikatzen dugunean, ba, automatikoki, irekitzen dira, PDF hauetan, ba, euskeraz eta erruzitaz. Zer gertatzen zaizu, talik markatuko diot hemen. Zer gertatzen zaizu, beak irakurriko ditu aukera guztiak, eta beak markatzen badu zeigarren aukera, bada, zenide bat, bilatzen ari nahi, eta izena du, kreatu genitu Europa mailan zein dian, erabiltzen dian bost hizkuntza gehienak, eta gero mundu mailan zein dian euskararen dauden inmigrante gehienak. Askotan guk dakagun errorea da terminologia oso zientifikoa edo oso berezia erabiltzen dugula. Baina, claro, guk jarri behar gehiago gaixoaren aurrian eta gaixoa ulertu behar duz erabiltzen dugula. Gormutuak daude, baina irakurri badezakete. Tarduan, behaiek idatziz, hemen markatzea zein dian bere sintoma guztiak, ba, behaientza dira ba, oso lagungarria dugu. Baina, azkenean Osakidetzak erabakizuna izan zen, ba, ez, ba, murriztu eta bakarrik Osakidetzako langile edo osasun zentroetako erabiltzen. Baina, proiektua ziren zen mundu mailan zabaltzea eta bueno, euskera zabaltzea ere, bai, ez? Zan gure erronka politik. Eta eskertzea aldue sistema batzen. Bai, bai, izugarri. Baina, gelditzen dira harrituta bezala. Ze, karo, behek ikusteia, ba, ulertzen diala medikoakin eta beak azkan arazo guztiak edo sintoma guztiak, ba, hemen daudela, ez da gaina behar markatzen ditu eta beak, eta oso pozik eta jendeak askotan ere eman egiten du, esateko bere medikuai, ba, sistema hori erabiltzeko bere ambulatorioa.